Nekatur da Euskadiko landa ostatuen elkartea, eta momentu horretan 170ko nekazal turismo, landa etxe eta landa apartamentu ditugu. Nik nabarmendu genuke batipat identitatea, azken finean gure landa osatua atara etortzen diren horiek, bezero horiek ezagutu dezakete gure kultura, gure ohitura, gure hizkuntza eta noski gure gastronomia, ez? Baina baita ere azkenen egonaldi seguru bat edukitzeko aukera izaten dute. Bezero oso desberdina, batipat bai bikote, bai famili, taldeak, eta gero jatorriaren inguruan Euskalduna da gure bezero garrantzitsuenetako bat, baina baita ere estatutiken datozkigu bai Katalunia, Madriletikan, Valentzi ingurutikan, eta gero eta garrantzi gehiago hartzen ari da atzerritar bezeroa, eta hor nabarmendu genuke frantses bezeroa. Batipat eta bereziki sare baten kide izatea, eta hor nekaturrek babesten du bai entitate, bai administratze aurrean gure eskubideak zaintzen, baina baita ere tresna teknologikoak ditugu kudeaketa bat emateko landa ostatuarena, bai komertzializatzeko orduan channel baten bitartez eta erreserba zentral baten bitartez, baina baita ere hornitzaile desberdinekin dauzkagu bai hitzarmenak, nun deskontu nabarmenak eskaintzen ditugu besteak beste. Animatuko nioke eta esango nioke bizitza modu bat izan daitekeela, eta batipat nekaturetik eskaini gure eskaintza bai informazio, babesa, laguntza prozesu horretan horretarako gu hemen gaudela, eta animatu zen eta proiektu oso polita da.